La Posada de los Abrazos proiektua sortu zen apirileko 2003an. San Frantziskon bi bertan lan egiten zuen bi langilek ikusi zuten hemen jendia, kalean bizi izan jendia, ez eukala bizitzeko leku duin bat. Asmoa da jendearekin egotea gehiago eta igual saiatzia laguntza hobeagoa emoten. Oain kopurua murriztu egin da, momentu honetan daude 8 pertsona bizitzen eta 3 ume. Eta dana dira emakumeak, eta asmoa da bai etxe bizitza emotia pertsona hauei, baina baita ahal dugun gauzetan laguntzia pizkat, ez? Ikusi duguna da emakumeak kalean vulnerableagoak diezela. Guk orain dela urte batzuk eukien itun 5 pisu eta bai pisu horiek batzuk bazien mistoak. Baina, klaro, gure errekurtzeak burriztu egin dira, baita, ez dugu eki hola pisu horiek mantentzeko modurik ez dugu eki, eta orduan apostu egin dugu emakumeen gandik. Askok jasatzen debe indarkeria matxista, ez? Eta, horretako badaukagu pisu bat emakume horientzako, eta emakume horiek ezin dira bizi pisu mixto baten, ez? Topatzen dira eurek etxe barik, edo adibidez leku eskasetan bizitzen, batzuk kalien, baina beste batzuk igual alberge baten, epe mugatu bateko zeakin, bilatu behar debe leku bat enkortasun pizkatekin, ez? Pisu horietan topatzen zarela, zuk ezagutzen ez dituzun beste 4 pertsonekin, beste 4 emakumeekin. Claro, emakume bakoitza dake bizitza bat, dake ez dakit prozesu bat, igual bat Afrikatik dator eta bestia Latinoamerikatik, eta claro, bakoitza dake bizitza ulertzeko eta egoteko modu bat, ez? Orduen guk konbibentzia hori zaindu behar dugu. Etxe bizitzatik aparte guk baita, ematen duguna da, naiz eta jende horientzako lekurik ez euki, edo pisurik ez euki, edo gelarik ez euki, gu baita saiatzen gara pizkat jendeari leku bat edo espazio bat emoten jende hori dauzken arazoak eta guk aldogun einean laguntza pizkat emoten, ez? Euren arazoak komentatzeko edo euren problematika, baita ere igual arropa falta edo janari falta edo, gu saiatzen gara, naiz eta etxe bizitza ez emon, aldogun einean jende horri pizkat laguntza bat emoten. Norma batzuk bete egin behar dira, minimo batzuk bete egin behar dira, eta horietatik aparte, egin lekeu lan bat pertsona horrekin, baina pertsona hori ez bada egokitzen gutxienezko horietara, orduan igual pentsau behar du beste leku bat dela berak behar duena, ez? Behar dugu, eurek itinerario bat edo prozesu bat segitzia, eta klaro, askok ez dia horreta egokitzen edo. Krisia dagoela eta somatu dugu etorri dela jende gehiago amengoa, laguntza bila eta laguntza eske. Eta hori guretzako oindala urte batzuk zala hori pasatzen. San Frantzisko auzoan bada auzo baztertu bat lehendik eta behin.
gu bagabiltze amengo populazioari edo amengo jendeari esku bat emoten. Gai horri heltzeko edo arazo horri heltzeko, jendeari begiratu behar diogu, baina, pertsona bezala. Ez toxikomano bat bezala hor kalien botata ona edo despojo bat dena, ez? Porque askotan instituzioen aldetikan bai jaso dugula mezu hori eta oso gogorra da hori. Baina badago jende asko hor dauena eta laguntza pizkat emoten edo begira bat pizkat diferenteagoa emoten baldin baiozu, aurre ateatze gana eta oso ondo eta bizi leikena modu modesto baten baina ondo, ez? Agian San Francisco baztertu honetan, gauzak pizkate aldatzen juteko edo hasteko, behar dela beste begirada bat eukitzia. Jendie da eta eurei begira egon behar giela bai, ez? Ez bakarrik gure gustokoak dian jendeantzako, porque hauek bai Bilbon bizi dira eta pobrea dira eta hemen daude, osea ez daude Somalian, ez daude ez dakit non, ez? Eta jende askok ez da hola bizi, baina baita onartzia, jendea bizi, osea pertsonak bizi gaitezkela modu, modesto baten eta ez dugula behar horren beste gauzik ez bizitzeko. Jamaica and Spain, we're like how we were again. I'm in the tub, you on the sea. Basariak suposatzen du hori, guk abiltzala lan hau egiten, baina guk baita eskatzen dugu jaki hause eman diguzuen eta eskatzen dugu zuek planteatzia laun hause beharrezko haitia bada, zuen aldetik hanbe bai, ez? Gure asmoa da diru hori konpartitzea gurekin batera lan egin duten elkarteekin, hemen ingurukoak eta baita agian beste herrialde batzuetakoak. Eta suposatu onartzia gure lana, rekonozimendu bat bezala, ez? Udalaren partetik eta hori importantia da, baina baita horrek suposatzen du gu gabiltzala egiten lan bat agian eurek egin beharko luketena.